Irungo kirolaren jaialdia bigarren urtez ospatu da. Kirolari honenei eta elkarte honenari sariak banatu zitzaizkien. Bidasoa 21 Igirik eta elkartea irabazlea izan da aurten. Gure hiriko gainontzeko klubek Bidasoa 21 sari nagusi hau ematea erabaki zuten lorpen uzta onagatik. Honakoak dira Espainiako banakako 8 titulo. Kluben artean txapeldun emakumeen udako lehiaketan eta Espainiakoan txapeldun orde. Mutilen igoera lehendabiziko mailara eta Euskadiko taldekako kategoria guztietan irabazle. Santiago Oiarbide klubeko presidenteak saria jaso zuen. Todos sabemos que el deporte crea una familia disciplinada, trabajadora. Tenemos el deber de apoyarles. Anes Asetak emakumezko kirolari honenaren saria jaso zuen Espainiako udako txapelketa absolutuan 4 urre lortzeagatik eta zilarra eta brontzea Espainiako girekian, besteak beste. Y quiero dedicárselo a 2 personas que han estado siempre conmigo desde pequeña, comenzando por mochilas de entrenamiento, bocadillos, zumos, llegadas tarde a casa, malas leches, quejas, pero también buenos momentos, siempre han estado ahí. Entonces, Aita y Ama, os dedico esto. Gizonezko kirolari honenaren saria Juanjo Aranburuk lortu zuen eskit modalitateko plater tiroko mundu txapelketako irabazlea izateagatik eta Londreseko 2012ko Olinpiar Jokoetarako sailkatu delako. No solamente es trabajar, nos lo tenemos que creer, que somos mejores que los que tenemos enfrente. Y con el trabajo seguro que lo conseguimos. Ekitaldira kirolari klubetako ordezkari nahi zenbait udal ordezkari joan ziren. Jose Antonio Santano Irungo alkatea umorez hitz egin zuen eta egoera ekonomiko txarra gorabera udalak aurten kirol alorrean egin dituen inbertsioak aipatu zituen. Una instalación de hierba artificial en San José Obrero que rematará el terreno del fútbol, instalaciones de hierba artificial y también para un deporte minoritario como es el tenis de mesa, la construcción de un centro de tecnificación que no solo va a tener utilidad para Irún y su comarca, sino para el conjunto de Gipuzkoa. Jaialdi ederra eta umore ona nagusi.